Lau egun baino ez dira falta Espainiako Kongresuak lan erreformaren dekretua baliozkotu edo atzera botako duen egunerarte, eta Madrilgo gobernuak ez ditu eskuratu behar dituen bozkak oraingoz. Euskal Alderdiek argi utzi dute ez dutela erreforma babestuko aldaketarik egon ezean. Gainera, Bart, ELA, LAB, Steilas, SK, Etzalde eta 3 sindikatuek deituta, milaka herritarrek Iruñeko, Donostiako, Gasteizko eta Bilboko kaleak zeharkatu dituzte, Espainiako gobernuak COE patronalarekin eta UGT eta Comisiones Obreras sindikatuekin adostu duen lan erreformaren aurka. Kaixo guztioi, ongi etorriak gurean gaur albistegira. Egunero legez deustuko gure estudioetatik zuzenean ari gara hemendik eta ordu bit erdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatzen ari dena zuen ganatzeko. Informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduen bitartez. Eguneko lerroburuen artean lan erreforma Espainiako Kongresuan ostegunean bozkatuko da. Eta momentuz Pedro Sánchezek ez du lortu bereak dituenak baino babes gehiago. Hego Euskal Herriko hiriburuetan milaka lagun elkartu dituzte ELA, LAB, Steilas, ESK, Etzalde eta 3 sindikatuek Bart. Euskal gehiengo sindikalak ez du nahi ostegunean Madrilen bozkatuko duten lan erreforma onartzea. Hala, milaka lagun kalera atera ziren Euskal Alderdiei ezezko botoa ez eskatzeko. PSOE eta Unidas Podemosen gobernuaren erreformak aurrekoaren muinari eutsiko diolako besteak beste. Izan ere, Madrilek COE patronalarekin eta Comisiones Obreras eta UGT sindikatuekin adostu du erreforma eta sindikatuen ustez garaipen handia da patronalarentzat. Estatalizazioari aurre egin behar zaio eta negoziazio kolektiborako marko propioa defendatu behar da. Eskatzen dieguna da Euskal Herriko langileen ahotsa izan daitezela Kongresuan. Lan erreforma honi ezezko argi bat eman behar zaio. Gure ustez, ez dago lan erreforma bat onartzerik, kaleratzen araudia edo estatuko hitzarmenek hemen beren edukiak inposatzeko araudia aldatzerik ez badago. Eta iruditzen zaigu horregatik, ostegunean ezezko bozka dela bozkarik eraginkorrena lan erreformani buelta emateko eta benetazko edukiak dituen lan erreforma bat onartzeko. Erreforma indargabetzeko konpromisua eskatzeko gainera sindikatuek bilera erronda hasi dute EH Bildu, EAJ eta Podemos aldugu alderdiekin. Ostiralean bildu ziren sindikatuak EH Bildurekin eta koalizioak argi utzi zuen ez zuela erreforma babestuko. Gaur bilera dute EAJ alderdiarekin. Erkidegoko hitzarmenak lehenestea da EAJaren eskari nagusia. Bestaldetik, COVID-19 helduta izurriari aurre egiteko neurrien bueltako ezbaia indarrean da Euskal Herri osoan, bereziki ziurtagiriaren bueltakoa. Nafarroak murrizketei eutzi nahi die eta horiek bi astez luzatuko ditu. Ipar Euskal Herrian neurrien malgutzea iragarri du Frantziako gobernuak COVID ziurtagiria helduta eta indarrean duenean. Eta Omikronen bilakaera ziurgabea dela argudiatuz, LABik indarrean duen murrizketak otsailaren 13 arte luzatzea erabaki du. Gainera, lakuak COVID ziurtagiriari erakutsi behar izateko baldintza otsailaren 13 arte luzatu nahi du. COVID ziurtagiria indarrean egoteko epea gaur amaitu da. Baina baimena eskatu dio Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiari eta auzitegiak bihar aztertuko du eskakizuna. Fiskaltzaren txostena jasondoren, horrela Donostian izan gara jendearen ahotsa jasotzen ziurtagiria eta pandemiaren kudeaketa izpide. Udane Arbeo.
Covid ziurtagiria koronavirusari aurre egiteko egun indarrean den neurri murriztaile esanguratsuenetako bat da. Sozialki asko eragiten ari den neurria da eta horren aurrean hainbat mobilizazio egin dira asteotan ziurtagiriaren aurka, baita derrigorrezko txertatzen aurka ere. Ziurtagiria izpide Donostian izan gara herritarren ahotsa jasotzen. Bai. Ez hiru txerto esatuta eta ematei bai. Zati, un poco desmadre, bueno, normala da, gaztek danok izan dira, eta bestalden gara, eta baina bai, ondo iruditez zait. Bueno, ez zain bat ere beharrezkoa da egokia iruditzen pasaportearen zera. Nik badet eta txartuak hartu ditut eta bete ditut txintxo esan dako. Ez nahi zain gaiztoa, pandemian zehar hiritarrok oso gaiztoak izan gara dirudienez, baina bete ditut, nahi berez ez zaite, bat ere egokia edo zuzena iruditzen. Yo no estoy conforme con el pasaporte COVID. Yo estoy vacunada, pero bueno, pues pienso que el tema de vacunarse es una opción de cada uno. Agintariek pandemiaren kudeaketa egokia izan duten ere galdetu diegu. Oro harritzaile zuzena iruditu. Ez, netako gaizkia eta. Eta gaina hauan, lehenengo gabonak eta orduan festarako irekitzen, jentea juntarazi egiten. Eta gero ja, pasatzen denean pixka bat, oain berriro laizte hasiko dira astezentutarako prestatzen. Pues ez dakit. Si te das cuenta, cada vez cambian las cosas. Hoy te dicen que es azul y mañana te dicen que es negro. No puedes saber, porque parece que están jugando con nosotros. Suposatzen dut ez dela bat ere erreza olako histori bat kudeatzea ere, ez? Saltoka ibili dirala, nik behintzate zera hori daukat, impresio hori daukat, ez? Ezin asmaturik eta zuzena ez da izan, zuzena. Agian gerora esan daiteke hori, ez dakit aurrez zertu ziteken edo, ez? Baina ona ez da izan. Es que al final te mareas un poco, porque hoy es una cosa, mañana es otra, y yo creo que además esto como ha sido para todo el mundo pues algo totalmente imprevisto, creo que ni ellos saben cómo hay que funcionar y nosotros menos, o sea que... Hain zuzen, pandemia honen ordian osasun sistemak goia jo du. Horren adibide argia da besteak beste hainbat ebakuntza bertan bera gelditu direla edota langile falta sumatzen dela. Ikus dezakegun honen inguruan ere herritarrek zer dioten. Osasun sistema publikoa arrakala baten erdian aurkitu da pandemiaren eraginagatik. Beste batzuek diote agintarien utzikeriak eraman duela gainbeherara. Susana Martin lehen mailako arretako zuzendariaren esanetan 198 familia mediku eta pediatra falta dira. Arazoa hemen da plaza horiek betetzeko modurik ez dagoela, ez baitago profesionalik horiek betetzeko. Egoera horren aurrean herritarrak dira lehen kaltetuak. Zein iritzi izango dute? Nahiko gaizki da. Ni daukete, enfermera daukete kuadriako eta bere honen, horraino. Baina hori Eusko Jaurlaritza pentsa bat zen, hainbeste diru gastatu tren de alta velocidad eta metrotan, beste gauzotan ez dut diruik eta hor notatzea. La gente de Osakidetza, la verdad es que está agotada. Yo también he trabajado en el medio y les entiendo un montón, vamos. Y luego la gente, los de fuera, los pacientes, estamos muy estresados. Udazkenean, 4.000 osasun langile botari dituzten kanpora. Hori nola ulertzen da. Eta gero orain falta dago, eta orain dago dana kolasatuta. Eske jentea zein behar dugu. Etxien galditu, etxien sartuta. Eta gehonekin testak eta gauza guztiak eta hori, oso gaizki. Y luego, claro, tengo yo muchos problemas físicos y mucho esto, estoy esperando a que me hagan una resonancia del ojo. Se supone que el día 3 de septiembre la tenía que tener hecha y todavía no tengo ni idea de cuándo me la van a hacer. Que ahora que estamos un poco mejor, se supone, ahora peor. Porque te estoy hablando, cuando empezó la pandemia, a mí me daban presenciales, ahora no. Aidia bideratzen pribatazuna, baina jente ezin duena ezingo du. Osasun publikoa izan behar du, ez? Jende guztiarentzako. Azken finean, gaizki edo gaixorik edo zeran aurkitzen denak,
non zagite, non baite jo behar, eta hori gertatzen ari da zoritxarrez bai. Nik uste dut, hemen metroak eta abiadura handiko trenak eta gainontzekoetan inbertitzen den bezala, inbertituko balitz hezkuntzan edo eta osasunean, beste zerbait izango litzakera, iruditzen zait. Ez dut uste, nik uste ez dela beharrein bat inbertitzen. Orduan horrek, guzti horrek ondorioak. Bai, erizain falta, mediku falta, eta gainontzeko, bai. Izurritaren ondorioz osasun sistemak goia jo du eta 2 urteetan gertatutako ondorioak ekarri ditu herritarren osasun mentalean, gazteena batez ere. Bada osasun mentalaz hitz egiteko, hemen dugu kameraren bestaldean Idoia Madarieta, psikologoa. Eguerdion, Idoia. Eguerdion hori, alarkarri. Pandemiak ondorioak ekarri ditu herritarren osasun mentalean. Zerk eragin die ezinegona gazteei batez ere? Bitu, lehenengo eta behin kontutan hartu behar dugune da, zelan gaztentzako, batez behin, erabezaru garaize da, euren identidadi eta euren personalidadie hobeto garatzeko sasoi oso importanti, ezta? Eta horreaz lotute bai, gaztiek pentso bidabe euren etorkizunien. Zer nahiot izen, zer ikasileikeot, edo zer biharri eukileikeot. Baina zer da pasau dana? Derrepentimenek pandemizionek ekarri dau etendura bat, moztuen jau, euren prozesu psikologiko ebe bai, ezta? Eta orduan, gukamen konsultan ikusten dugu gaztiek, bizi zendaben ansiedadie, depresio puntu bat, ziurgabetasune, ez dauke errez, baina, morrezketa sozialak batez be, eta etorkizunari buruzko ezjakintasun guzti horrek euki dau eragin nabarmena gure gaztiengan. Aipatu duzu, pandemiak ezjakintasun egoera permanentea sortu du. Ez egonkortasun ekonomikoa kolokan dago, ilun ikusten dute etorkizuna gazteek? Egiz esan, gaztik eta bestiope gultz, baina gaztik euren etorkizuneko oinarrizek eraikitzen dagoz, baina ez dakiz ez etorkizune euko daben, deure buruari galdera asko itzen dutzez. Lanik euko aldot, zelako lana, eta lana baukot zelako baldintzetan, zelako bizi modu guztuko izaten eukitzie, baina zelako aldot, edo ze etorkizuneko dut. Horre zalantza guztiziok, eurek euren buruari ezin dutzez galdetu. Guztiz ustekabeko izan dago egoeri haue danontzako, eta eurek, hain aldakorra den egoera honetan, badagoz, larritxute, kezkatute, arduratute dagoz. Eta badagoz, kezkatute euren etorkizunari buruz, noski bai. Eta testuinguru berri horretan nola eragiten die gaztei, nola islatzen dute haiek? Lehen aipatu dugun moduen, eurek ikasgai nagusitariko bat da, lagunak, jendartea, harremanak, gatazkak zelan konpondu, ez da, kalie bizi, zer dan kalien bizitzie, eta hori morrezketi ez hartu dani, dan hori moduen horrek eureri eragin dutze azarrie, frustrazioie, eta ezin egon abe bai. Eta orduan, bai ekarten dabez, etxen dabez sintomak, lehen aipatu dut esan bat modon, ansiedadie, depresio puntu bat bai, gatazkari aurre eitzeko zailtasunek, eta bai elikadura jokabidekin nazketak, hori bai ikusten dugu. Eta, gero bebai hor erdi eskutun edo esangot, bebai etxen da berba gaztiengan suizidio tasa horreri buruz bebai, ezta? Baina, eure gaztiek gai izetie euren sintomak nabaritzeko eta ezin da bela euren burue ondo ulertu eta zer pasatzen jaken, eta orduan sintoma hona da bebai, laguntzi eskatzen da bela. Eurek gaztiek, horrek emozio nazte guztizari irtepide bat emon alizeteko, eurek laguntza psikologiko eskatzie, hori da pronostiko ona euko daben sintoma bat.
Laguntza psikologikoaz hitz egin duzu, baina laguntza psikologikoa eskatzea normalizatuta dago, aurriei iritziekin apurtu dela esan daiteke? Terapia berbi, psikoterapia berbi, psikologoan azutie, lehen baina askoz gehiago entzuten da, kale baina, hori egize da. Ez dakit, normalizaute, nik esango duko, bai ez. Baina, ondino aurre iritzi apurtzu bat bai egoleik da kasu batzutan. Baina, bai, 6. olatungaz, eta lehenengo itxialditzik, bai, jakin gendun, honek ondorizuko da bezala osasun mentalien, baina, klaro, pentsatzen gendu lezio zer laburra izango dela, eta ja pare bat urte dire, ja izan barna, baina, eta horretarako ez gara egon, preparaute, ez da? Baina laguntza eskatzeko pausu hori, pizkanaka bai hasi gara emoten, lehen baino gehiago. Eta nitzako gainera oso importantia da, dela pausu konstiente bat, erabakitzako pausu bat, ez eskutuen. Eta instituzioen aldetik gaiari behar besteko garrantzia edo baliabideak ematen ari zaiola esango zenuke? Lehen esan duten modu 6. olatungaz, ez da, eta, hemen bai geratu da gerizen bai, zelan osasun mentalak dagoen lotura ondize gure sare sozialakin, ez da, distantzia fisiko, emozionala. Nik aipatzekotan esango duko 6. olatu hau, bai izen dela edo dela osasun mental publikoa indartzeko momentu garrantzitsu bat. Baina horrek ez da nahi esan, beste aldetik guk elkartasune berbibe bai asko entzuten izen dugu, pandemia izanetik, saiatzu gaitzezan elkartasun hori erabiltzen, alkar zaintzu gaitzesen dano. Instituzioe, itzen dara eureke aldaben modu, baina guk geure hartien bebai, zaintzu gaitzezen danok alkarreaz, geure ingurue eta geure komunidadie zaintzuz, baten bateri galdetu, zer bier badau, eta beti errespetuz. Arazoa kolektiboa izan daiteken arren, gainera izilean, eskutuan eta bakarka bizi da sarritan gaitza. Zein garrantzitsua da sare bat izateak? Oso garrantzitsua. Ni pentsatzen dut, pandemianetatik ikasi dugune ikasgairik eta garrantzitsuena, lehen aipatu duten modun, zelako importanti da sare sozial osasungarri bat eukitzie norberen osasun mentalera. Zelako garrantzitze daukon, txakitzie baten bat dago nitaz arduratute edo ni azpentzetan dagola, edo nire zozertazaten bat bakitzetela nori laguntza eskatu edo zelako laguntza, ez da? Eta guke amendik etzen dugun komendizio bat bai da, aldan neurri zen mantentzi, ez da? Horrek harreman sozialak eta horrek irteerak eta nahitze oinarrizko neurrizek eta mantendu distantzize edo terraza baten geratu, kontutan hartu bidugu bebai, zero arriskua edo zero COVID hori ezin eskue dela, momentuz. Ez dakiulez etorkizunen zertan pasoko dana, momentuz hori kontutan hartute, eitaigun aldogune, eta komunidadin alkar laguntzaz bada, askoz behobeto, ez da? Ez sentitzeko hori, bakardadi hori, pandemiako hasieran ez emateke pasau biherri zeben eurene, dolu, ez da, inguruko gertuko bat hiltzakela, eta bakarrik pasau biher dolu hori, eta, saiatu gaitzezan bai, ingurukoek apurtzu bat zaintzen. Adi jarraituko dugu gaia orduan, eskerrik asko Idoia gurean izateagatik eta hurrengora arte. Zeueri, mila esker, hurrengora arte bai, eta ondo izen, talkar zaindu. Osasun gaia albo batera utzita, gure eskuk erabakitzeko eskubidearen aldeko mobilizazio handi baten berri eman du. Kataluniako plataforma batzuekin batera mobilizazio bat prestatu dute uztailaren birako. Pirineoetako 300 gailur baino gehiago euskal eta kataluniar herritarrez bete nahi dituzte.
tontorrak argiztatu eta burujabetzaren aldarrikapena nazioartera zabaltzeko. Mobilizazioari Pirinioetako bidea izena jarri diote eta erronka kolektiboaren asmoa izango da herri gogoa berpiztea, burujabetzarako prozesu bat abiatzeko. Josu Etxeburu gure eskoko kideak horren berri eman du. Uste azpimarratu behar dira elementu batzu, eta bat da garrantzitsuena katalanaekin batera elkartasunetik elkarlanera pasatzen garela, eta jauzi estrategikoa da guretzat. Baita be, Pirineoak argistatzea, helburua izaki, gure helburua handiagoa da, gure helburua 8.000-koa da, gure helburua da prozesu soberanista bat martxan jartzea, eta alde hortatik, gure Euskal Herri tarroi dagozkigun 115 bat mendi argistatzeaz gain, nahi duguna da aldi berean 200 herritik gora ere aktibatzea. Bestalde, indarkeria matxistaren biktima den emakume bat etxegabetu dute Barakaldon. Alokabide Eusko Jaurlaritzaren alokairuko sozietate publikoak prozedura eskatu du eta kaleratze agindua gaurko ezarri dute. Argitan emakumearen aholkularitza zentroak eta Berriotzoak bazterketaren aurkako plataformak hainbat protesta egin dituzte. Hala ere, protesten deitzaileek salatu dute gaur-gaurkoz ez udaleko gizarte zerbitzuek ez Eusko Jaurlaritzak ez diotela bizitoki alternatibarik eskaini. Eta berdin dela, zein araudi dagoen, azkenean kasu hauek agertzen direnean, azkenean ez dagoela inolako erantzuna administrazioan aldetik. Bestelakoan Iratxe Sorzabal euskal preso torturatuaren inguruko dokumentala ontzen ari da herrital talde bat. Sorzabal bera eta bere ama protagonista dituena, bi arnaz itzigabeko zauria ama baten ahotsean du izena, lanak eta diru bilketa prozesuan daude egileak. Korofoundin bidez, otsailaren 7 eta 8 Espainiako Auzitegi Nazionalean epaituko dute Sorzabal, urriaren 14 espaineratu ostean. Iker Aginaga. Ilunda. Hormen ezitasuna sentitzen dut gorputzean, larrua zerrean barna. Biarnaz itxigabeko zauria ama baten ahotsean du izena Iratxe Sorzabal euskal preso torturatuaren inguruan herritar talde bat egiten ari den dokumentalak. Sorzabal bera eta Maria Nieves Díaz ama ditu protagonista lanak, eta egileek azaldu dutenez, zauria isten laguntzeko hondarra letxo bat jartzeko helburuz abiatu dute proiektua. Yo estaba convencida que la iban a torturar, porque ya estaba anunciado. Nabarmendu dute gainera, milaka lagun izan direla torturatuak euskal gatazkaren testu inguruan, eta gutxi batzuk baino ez dutela aitortzarik jaso. Hori dela eta, torturaren protagonistek lehen pertsonan hitz egitearen beharra azpimarratu dute. Sorzabal eta Diazekin batera Nekane Txapartegi, Pako Etxebarria eta Serge Porteli ere agertuko dira dokumentalean. Txapartegi Suitzan bizi den euskal preso ohia da, 1989an torturatua. Etxeberria auzi medikua da eta Eusko Jaurlaritzak sustatuta Euskal Herrian izandako tortura kasuak ikertu dituen txostenaren egilea. Eta Porteli berriz Versailleseko dei auzitegiko magistratu ohia da, baita abokatua eta torturaren kontrako ekintzailea ere. Aurtengo urtarriaren 14an Espainiaratu zuten Sorzabal, Frantzian preso zegoena, eta Madrilgo auzitegi nazionalean epaituko dute otsailaren 7 eta 8an. Naiz eta Frantziak 2020an euroagindu bat bota zuen atzera tortura salaketei sinesgarritasuna emanda. Dokumentalak Sorzabalen eta amaren bizipenak bilduko ditu, eta 7.000 euroko gutxieneko finantzazio kanpaina dute martxan sortzaileek itxulapikoa.eus plataformaren bitartez. Gutxieneko kopuru hori osatu dute dagoeneko, baina proiektuaren bideragarritasuna guztiz bermatzeko 12.000 eurora arte heldu nahiko lukete egileek. Bestalde, jakina da HTaren eraikuntzek txikizio eragin dutela Euskal Herriko hainbat txokotan. Tartean, Gipuzkoan 30 bat iturburu kaltetu dituzte. Angiozarreko Oiaturriko iturburua da lehortu denetako bat, Udane Arbeo.
Abiadura handiko trenaren lanek 30 bat iturbururi eragin diete Gipuzkoan. Esaterako Angiozarreko baserri bat ur hornidurari gabe geratu da. Atxetaren obrek etxeko, abeltzaintzako eta ureztapeneko erabilerarako hartzen zuen uraren iturburari eragin ziotelako. Ola iturri iturburutik hornitzen zen Goronsarri baserria da hori. Mila Elorza Angiozarreko auzoalkateak naiz irratean adierazi du lehortuta dagoela Ola iturriko iturburu hori. Golpe gogorra izena. Erreka, gure ustez, Ola iturrin jaiotzen da. Orduan, pentsa psikologikamente gentian dako ze esan gure daren horrek. Dena dela atxetearen lanek kalteak eragingo zituzela aurre ikusten zuten. Baina sekula inok zeban pentsauko, hau zanik pasau bihar zana. Ondio berez aspira sartzen hasi aurretik, lehenengo kaltia agertu da. Hori bera adifera ikitzen ari den udalaitzeko tunelen eraginez izan da. Baserria orain zisterna kamioien bidez hornitzen ari dira. Tuneleko lanak amaitu ondoren ezin bada ibilgailua itzuli, lakuak adierazi du adifek aztertu beharko duela eragindako zerbitzua nola leheneratu. Kaltetutako iturburu horietako batzuek baserriak hornitzen zituzten, eta beste batzuek aduna bezalako udalerriak. 2010ean Arrasateko hainbat iturburuetan ere kalteak eragin zituzten obrek. 5 iturri eta 5 ate iturburuetan El Fraile edotako bat iturritan esaterako. Gaur egun hornidura hori Urkuluko urtegitik egiten ari dira, eta obren arduradune jakinarazi dute horiek lehen goratzen saiatuko direla. Duela 6 urte ere Andoaindik adun alderako tunela egiteko obren ondorioz urte luzetan Sorabilako 45 bizilagunei ura eman dien iturria lehortzen hasia zen. 2009ko ingurumen azterketak dakarrenez, gutxienez 46 iturburu daude Zizurkil Andoain zatiak hartzen duen eremuan. Sorabilako bizilagunek azaldu zutenez, Zizurkil aldean ere izan dituzte arazoak urarekin. Kulturari dagokionez ohiko datetara itzuliko da aurten Bilboko Lautan 3 antzerki txikiko jaialdia. Otsailaren 3an abiatuko da. Bilboko Alde Zaharra, Euskaltzaindia, Bira Kulturgunea, Kafe Bar Bilbao eta Zazpikatu gaztetxean eskainiz 11 ikuskizun. 4. edizio honek aurrekoen leloari eutsi dio. Antzerki txikia jaialdi handia. Iker Aginaga. Otsailaren 3an emango diote hasiera Lautan 3 jaialdiaren 4. edizioari. Euskaltzaindiak Zazpikatu gaztetxearekin, Bira Kulturgunearekin eta Kafe Bar Bilbaorekin elkarlanean antolatutako zikloak euskarazko antzerkia auspotzeko helburua du, eta Bilboko udalaren laguntza du ekimenak hasieratik. Hain zuzen, udaleko kultura eta euskara zinegotzi Koldo Narbaizak jaialdiaren garrantzia azpimarratu du. Espazio honek otsailan zehar gure urriko kultura eta antzerkiaren eszena dinamizatuko ditu. Aldi berean, hasialdirako espazioak sortu ditu, azkenan euskaraz. Iazko atzeratzearen ondoren, ohiko datetan ospatuko da aurten berriz ere, otsailean zehar. 3an hasi eta ostegunero formatu txikiko hainbat antzezlan eta ikuskizun emango ditu programak Bilboko Alde Zaharrean kokatutako antolatzaileen espazioetan. Alegia, Euskaltzaindiaren egoitzan, Kafe Bar Bilbaon, Biran eta Zazpikatu gaztetxean. Aurten orotara 11 emanaldi eskainiko dituzte, otsailaren 3, 10, 17 eta 24an. Esan bezala, formatu txikiko lanak bultzatzen ditu jaialdiak. Beraz, iraupenari eta montaketari dagokionez, eta baita aurrekontuaren aldetik ere, produkzio txikiak izango dira ikusgai. Horrek aldiz, ez du emanaldien kalitatearekin zerikusirik Lutxo Egiak azaldu duenez. Baina aldi berean ere handia. Antzerki hau ezinbestekoa dalako. Ezinbestekoa, nolabait, antzerki sistemaren oinarria dalako. Egun bakoitzeko ikuskizun guztiak ikusteko bonoak ditu salgai jaialdiak dagoeneko Biran eta Kafe Bar Bilbaon, 5 euroan. Eta saio bakarra ikusteko aukera ere izango da 3 euroko sarrerak jarriko baitituzte salgai emanaldien aurretik. Nabarmendu dute gainera osasun ziurtagiria eskatuko dietela ikusleei ezinbestean, eta aforoak Eusko Jaurlaritzak agintzen duen mugan ezarriko dituztela. Donostian gainera otsailaren 11tik 18ra egingo dute emakumeak zientzian egitasmoa.
25 ekintza baino gehiago antolatu dituzte eta adin guztietako jendeak izango du ekimenean parte hartzeko aukera. Iker Aginaga. Zientzia nesken kontua badela aldarrikatuko du emakumeak zientzian egitasmoak bere 6. edizioan. 3 helburu argirekin abiatu zuten urtero handitzen doan proiektu hau. Emakume zientzialarien lana ikusarazi, jarduera zientifiko-teknikoak gizonezkoen kontua direlako uste apurtu, eta neskek zientziako ikasketak hauta ditzaten sustatzea. Jomuga horiei lotuta, emakume eta neska zientzialarien nazioarteko egunean, otsailak 11 abiatuko dute hilaren 18 arte luzatuko den programa Donostian. Orotara, 25 ekintza izango ditu egitarauak, aurrez aurrekoak, birtualak eta hibridoak izango direlarik. Gaztei zuzendutako ekintza guzti hauen helburua, zientzia eta ingenieritzan lanean ari diren emakumezkoen eredu errealak aurkeztea da. Emakume gazteek bereziki euren burua arlo hauetan lanean irudikatzeko aukera gehiago izan ditzaten. Adin guztietako jendeak izango du parte hartzeko aukera. Izan ere, familientzako, nerabeentzako, eskolentzako, 55 urtetik gorako emakumeentzako eta publiko orokorrarentzako jarduerak antolatu baitituzte. Eskainiko dituzten ekintzen artean daude besteak beste, esperimentu tailerrak, jokoak, antzezlanak, mahai-inguruak, erakusketak eta filmen proiekzioak. Horietan parte hartzeko izen emateko epea zabaldu dute dagoeneko proiektuaren web atarian. Horrez gain, emakume zientzialariak ikusarazteko helburu horri lotuta, proba pilotu gisa ekimen bat jarriko dute martxan. Donostiako saltoki batzuen erakusleioetan emakume zientzialari batzuk komenduko dituzte. Aurtengoan gainera, 6 erakunde berrik egingo dute bat egitasmoarekin, eta guztira 17 euskal erakunderen babesa jasoko du aurtengo programak. Ostiralean Merritzarra jaso genuen Leire Iribarne Diabolo Kiwi taldeko musikagilea hil zen trafiko istripu batean. Leire Iribarne Olagarai, Diabolo Kiwi taldeko musikaria, auto-istripu baten ondorio zendu zen pasaden ostiralean. Ez beharra A64 autobidean gertatu zen, Baionako noranzkoan 3 autok talka egin eta gero. 24 urteko musikari gaztea, nagusiki Diabolo Kiwi taldeko kidea izateagatik ezaguna zen gure artean. Baina musika munduan gauza asko egindakoa zen azken urte hauetan guztietan. Ahots jostaria zuen Leire Iribarnek eta Diabolo Kiwi taldearekin aski ongi erakutsi zugun hori, argitaratuak dituzten 2 diskoetan. Ezema galdu, ez da txontxongilu ere, jaseli zuhmamizko izakia da. Irrifarra hoan beti, musika egiten gozatzen zuen musikaria zen bera, eta bere musikarekin jendea gozarazten zuen. Bere bidea erabat lotuta egonda herri mugimenduetara. Musika bidea gaztetxetan abiatu zuen eta ugariak izan dira herri mugimenduen alde egindako emanaldiak. Besteak beste, 2020 urtean, herri urrats ekimeneko kantua jantzi zuen bere ahotsarekin, eta duela hilabete gutxi, lurramaren aldeko ekimenean hartu zuen parte Diabolo Kiwi taldearekin, Arbonako lur okupatuetan. Hutsune handia utziko du Leire Iribarne Olagaraik Euskal Herriko musika mugimenduan. Bere ahotsa eta bere irriparra aldiz, gure artean geratuko dira betiko. Simulakro batean bizi ginela, uste zutenek. Empatia eta maitasuna, Atzo Bloody Sunday izan diren 50. urteurrena izan zein, 13 pertsona hil zituzten Britania handiko soldaduek eta 11 telebistako lankideek gertatutako gare laburpena egin dute.
Elkarrizketarik tartea erekiko diogu eta gurekin dugu Iratxe Arriola, EAko alkatea. Eguerdion. Eguerdion, ze moduz? Oso ondo. Berriki Monopolioa izeneko dokumental batek Bizkaiko ura kontrolatzeko sare bat antolatuta dagoela baieztatu du. Eta aurrerago hitz egingo dugu horri buruz, baina noren esku dago uraren kudeaketa Bizkaian? Multinazional handien esku. Bilbao Bizkaia kudeatzen du lurraldearen 80%, edo ia 80%, eta Bilbao Bizkaiak funtzionatzen du azpikontrata handien bidez, eta azpikontrata horriek ez dira enpresa txikiak, dira multinazional handiak, Suez, Acciona, hau da, beste leku batzuetan, uraren privatizazioetan kalte handiak egin dituzten entrepresak dira, eta horien esku dago kudeaketa neurri handi batean. Eta aspalditik datorren kontua da, nola definituko zenuke gertatzen ari dena? Bai, kontua ez da berria, gertatzen dena da pausuak gero eta sendoagoak direla eta ematen du monopolio horretarako gero eta gutxiago falta dela, ezta? Hau da, Bizkaiko lurraldearen ia osoa kontrolatzen du Bilbao Bizkaiak gaur egun, azkenengo integrazioa geratzen zen partzuergo bakarrarena izan da, hau da, Busturialdeko partzuergoarena, eta horrek suposatzen du, herri txiki bakan batzuk izan ezik, gainontzeko guztia Bilbao Bizkaiaren esku dagola, eta Bilbao Bizkaiak behintzat ez du kontrolearen aldetik, kontrol sozialaren aldetik asko dauka egiteko, eta gero politikoki ere kolore bakarra dagoenez beraien erabaki organoetan horrek zaildu egiten du, nolabaiteko ez dakit gain begiratu, beste begirada batzukin begiratzea, eta oso gutxi dakigu herritarrok uraren kudeaketaren inguruan, baina alkate askok ere oso gutxi daukate, izan ere oso opakoa da funtzionamentua. Orduan, nork hartzen ditu erabakiak? Nork erabakitzen du azpiegitura bat modu batean eraiki behar dela edo ez energi indar gehiagorekin, behar gehiagorekin edo gutxiagorekin. Guzti hori erabakitzen da organo eta ate itxietan, hau da oso jente gutxik parte hartzen du, uste dut ez dakitzen makide diren, baina ez dira 7 iristen organo horretako kideak, eta ze pisu daukate hoien erabakietan azpikontrata handiek, hau da multinazionalek, hori nik neuk ez dakit, eta ez dakit beste norbaitek jakingo duen, baina egia da urteetan izan dugula horrelako desapego bat, ezta? Hau da, beste gauza batzutaz behar bada gehiago arduratu gara, baina uraren kudeaketaz ez hainbeste herritar moduan informazioa ere zaigu heltzen, eta ez da, nola esan, ez da kalean dagoen eztabaida bat, ezta? Baina gure bizitzan izugarrizko eragina dauka, ez? Ur barik ezin dugu bizi ez da 4 egun bez, ez? Orduan, badago hor hausnarketarako eta gogoetarako tartea. Eta zein interes egon daiteke uraren monopolioaren atzean? Interes ekonomikotatik gain? Interes ekonomikoa printzipala da, ez da? Azkenean kontutan hartu, segun eta nola kontrolatzen duzun edo kudeatzen duzun azpiegitura batzuk, kasunetan uraren sarearenak eta saneamentuko sarearenak, hor badaudela lotutako beste zer batzuk, ez? Iberdrolarena, esate baterako energia kontsumo izugarria egiten dute, eta obra handi horiek ere nortzuk egiten dituzte, azkenengo 10 urteetan 380 milioi eurotik gorako obrak egin dituzte, hain zuzen hauek, sare honetan parte hartzen duten multinazional handiek, eta horiek dira, dimentsionatutako obrak dira horiek, naturatik gertuko proiekzio batekin egiten dira, edo egiten da lehengo mentalitatearekin, ez da? Hau da, dena kontrolatu dezakegu, naturak ez dio inporta, ingenieritza zibilak dena gaindi dezake, ikuspegi horretatik. Eta hor zenbat diru eta diru uzten da. Orduan, interes ekonomikoa nabaria da, baina hortik aparte ez bakarrik obraren diseinurako. Gero baita horiek kudeatzeko ere. Ze hor eragina dauka baita ere ez, ze preziotan ematen den ura, edo eta emango den etorkizunean. Ze orain azken aldian entzuten den musika da, guk geuk herritarrok geure ur fakturetako tarifetan ordaindu behar ditugula amortizazio guztiek, inbertsio guzti horienak. Eta horrek zer suposatzen du? Zer ezberdintasun egongo litzateke ura pribatu edo publiko izateaz? Hau, ez txako beste inolako zerbitzu publikori eskatzen, ez? Bueno, eta nola ez,
hain beharrezkoa den zerbitzu bati. Ze hor baditugu, imaginatu dezagun zer gertatuko litzateken, ez? Hainbat koste izaten duten baita ere errepide handiak edo, nola esan, autopistak eta gainontzekoetan, ez? Hor guk ez dugu ordaintzen gure zer horrekin, ordainsari horrekin, ez da kudeaketaren gastua. Zenbaten jarriko litzateken hori ere amortizazioa ordaindu beharko bagenu. Eta horri eskatzen ez zaionean, ur eta saneamenduko azpiegiturei eskatuko zaie. Eta horretan da Bilbao Bizkaia, oraindik ez da gorpuztu, hau da, estrategia hauek urteen podorioz joaten dira kontsolidatzen eta pausuak ematen. Eta ikusten duguna da, norabidea argia dela eta nahiko evidentea dela zer datorren etorkizunean, eta beharrezkoa dela gutxienez eztabaida plazaratzea, mahai gaineratzea. Eta hor, iritzi ezberdinak agertzea eta guztion artean, honi buruzko hausnarketa sakon bat egitea. Busturialdeko Ur Partzuergoko presidentea izan zinen 2011 eta 2015 urteetan. Uraren korapioa aspalditik dator zonaldean gainera. Testuinguruan jartzeko zer gertatu zen EAJaren kudeaketaren ondoren, EH Bilduk Busturialdeko Ur Partzuergoaren ardura hartu zuenean 2011an. 2011 urtean, Busturialdeko Ur Partzuergoa sartu ginenean hori kudeatzen, zegoen momentu hartan pertsiana izteko moduan. Zor handia zeukan, 3 milioi eurotako zorra zeukan, horrek suposatzen zuen, jadanik momentu hartan hornitzaileek ere ez zutela hornitzeko borondaterik, eta egoera ekonomikoa oso larria zen. Horrez gain, orduan ere existitzen zen nolabaiteko presio bat Bilbao Bizkaian integratzeko, eta hori nik uste dut modu deliberatuan egin zela egoera ekonomiko muturreko hortara eraman, eta egin genuena izan zen, aukerak aztertu, ez da? Ze aukera eskain ditzake Busturialdeko Ur Partzuergoak bertatik bertara ura emateko, eta zer nolako aldaketak egin beharko lirateke hortarako. Eta egin genuen lehenengoa izan zen, zerbitzuaren zati bat, zegoena hain zuzen be, enpresa pribatuen kudeaketapean, horretarako publifikatzeko atara genituen lan boltza batzuk, eta beraz enplegu publikoa sortu genuen, eta horrek asko merketu zuen, neurri handi baten merketu zuen kostua, langileek gehiago kobratzen zuten, eta urteetan zehar, hau da, 20 urteetan gutxi gora bera, enpresa bera zegoen, Akuar bezan kasu honetan, izen ezberdinekin, lehenengo Aguas del Norte, gero Aquagest, hau da, izen ezberdinekin pasatu zen handik, baina ez zuen behar bezalako mantenurik ere egiten instalazioetan. Eta horrelako gauzak ere gertatzen dira, hau da, nola pentsat dezakegu enpresa pribatu batek hobeto kudeatuko duela. Enpresa pribatuak daukan interes nagusia irabaziak ateratzea da besteak beste. Eta horretarako, non egiten du, nondik kentzen du langilearen soldatatik, eta baita instalazioak egoki ez mantentzetik. Orduan, neurri hori hartu zen, horrekin batera beste neurri batzuk ere hartu ziren uraren tarifikazioan, eta hau da, kontsumo handiak penalizatuz, kontsumo txikiak merketuz, eta bermeo ere integratu zen, eta guzti horrek suposatu zuen ekonomikoki bideragarri egitea. 4 urteren ostean, 1.500.600.000 eurorekin utzi genuen positiboan, eta inbertsio handiak eginez geure diruekin, hau da, Bermeon bigarren hornidura sare guztia berriztu egin zen, Busturiko hornidurako urredangarri hornidurako potabilizadorak modernizatu egin ziren, 500.000 eurotik gorako inbertsioekin, Bermeon baita, beste 800.000 euro, hau da, erakutsi genuen ekonomikoki posible zela. Horrez gain, beste gauza batzuk ere eta erronka batzuk erantzutear geratu ziren. Baina egia da, 4 urtetan, lortu genuela baita ere aspalditik horre pendiente zegoen erreibindikazio bat martxan jartzea Eusko Jaurlaritzarekin, eta hain zuzen bezan saneamendu sareko obrak bukatzeko hitzarmena sinatzea 59 milioi eurotakoa, eta hori Eusko Jaurlaritzak sinatu zuen, gertatzen zena zen, tarteka zeudela obrak eginda, hau da, Espainiako Ministeritzak egin zuen araztegi printzipala Mundaka Bermeo tartean, Lamiaran, baina horra joateko horiteriak, tuboak, Eusko Jaurlaritzak hartu zuen 2006an konpromisoa bera jartzeko. Zer gertatu zen? Egin zituzten tarte batzuk, baina gehienak falta ziren.
Eta falta zen konpromiso ekonomikoa hori bukatzeko. Eta konpromiso ekonomikoki hori ere hartu zen guan egon ginela. Eta gaur da eguna, ia bukatuta dagoela, tarte bat falta da, Muxikatik Gernikarakoa, baina hori uste dugu ez dela egon gaur egungo zuzendaritzaren aldetik. Diligentzia nahikoa Eusko Jaurlaritzak bere lehentasunetan hori sinatuta zeukan konpromisoa 5 urteren buruan bukatzeko, eta ez dena bukatu, nahiz eta tarte hori falta den eta beste guztia eginda dagoen, hori exigitzeko. Ze gauza horiek exigitu egin behar dira, biosfera erreserba baten, zegoen saneamendu eskaseko egoera onartezina zen, eta hori ere lortu genuen. Eta lortu genuen beste hitzarmen potente bat ere, eta zan urredangarrirako hornidura instalazioak zehazten dituen edo beharrak zehazten dituen erderaz esaten da PAT, Plan de Acción Territorial, lurralde egitasmoa, hori idazteko dirua, beste 500.000 euro lortu genituen Eusko Jaurlaritzatik. Eta hori idatzi zen 2-3 urteren buruan. Hau da, pasaukan Busturialdeak beste arazo bat, arazo hidriko bat, uda sasoian, hain justu udatiarrak etortzen direnean, bigarren etxebizitzak betetzen direnean eta euri gutxiago egiten duenean, ez egoela demanda guzti horri erantzuteko nahiko urik, ez? Eta horri soluzioak bilatu behar zaizkio. Batzuk evidenteak ziren, ze oizetik zetorrentu beria orain dela, 50 urte egindakoa, bidean galtzen zuena, uraren 140 edo, hori berriztea lehentasun bat zan, ezta? Eta Bizkaiko Foru Aldundiak zeukan 2011an egindako proiektu bat, hain justu gu sartu ginenean hori egiteko. Zer gertatu zen? Sartu ginen gu eta esan Bizkaiko Foru Aldundiarentzat ere lehentasuna. Guk benetan uste dugu horrela ezin dela jokatu. Alderdikeriarekin ezin dela jokatu oinarrizko gauzak edo zerbitzuak martxan jartzeko orduan. Hori baino ez dakit gehiago zor zaio gizarteari eta herriari. Eta hori oraindik egiteke dago esate baterako. Eta horrelako gauzak ere esan nahi dautzudana da, zeudela oraindik erronka batzuk zertzear Busturialdeko Urpartzuergoan, naiz eta asko bideratuta zegoen, baina guztiz egingarria zan hori bertatik bertarako ura eskaintzea, non eta Busturialdea, badakizu Busturialdearen zati handi bat Urdaibai biosfera erreserba dela, eta Urdaibairi urak ematen dio izena. Hau da, nori sartzen zaio buruan Urdaibain urik ez izatea edateko, zer gertatu da, orduan zerbait gaizki egin dugu, eta egin dugu gaizki. Ze dagoen uda sasoian edo estiaje sasoian dagoen defizit hidriko hori nondi dator? Hori dator, industria garaian, Gernikako labegan zegoen altxorrik handiena, hau da, labegako putzua laugarrena, 60 litro segunduko ematen dituena, hau da, falta den defizit hidrikoa daukana, kutsatu egin zelako. Eta inork ez zion, eta ez dio, ez da ere, inori erantzukizunik eskatu, ez hori garbitzeko eta kutsadura hori bakentzeko bitartekoak jarri, ez? Honelako gauzak gertatzen dira, gero eukalituen edapena ere badago, ur hartunetan, eta horret detrakzio bat suposatu du, Busturialdeko kasuan, ura hartzen da puntu ezberdinetatik, 56 ur hartunetatik, eta gauza esan nahi dut nahiko konplexua dela, baina gauza konplexuak bere konplexutasunean aztertu egin behar dira, eta ez sinpletasunez. Eta Busturialdeko Urpartzuergoak zentzu horretan basuen etorkizuna, eta gainera beste erabateko kudeak eta bat egiteko. Bertatik bertara, baina naturarekin kontatuaz. Eta zeuzkan, batez be, estiaje sasoian zeuzkan, ez dakit, gaizki egindako gauza honek zuzentzeko ere, ez? Beste modelo baten, modelo publikoan, lurraldeari lotutako eredu batean, baina tira, beste batzuk nahiago izan dute tablerotik hori kendu, eta beste eredu baten sartu, ez? Eredu horretan lehen hitz egin dugun multinazional handiekin eta funtzionatuz, eta ura ere bertako lekuetan hartu beharrean Arabatik edo Burgosetik ekarrita, ez? Eta, ondoren 2015an EAJaren esku itzuli zen Urpartzuergoa eta gaur egun zein da egoera? Gaur egun, 2022ko urtarrilaren batean, Busturialdeko Urpartzuergoak existitzari utzi dio, eta nork absorbitu du? Bilbao Bizkaia Urpartzuergoak. Eta orduan gaur egunean egoera da,
juridikoki edo ez dela existitzen. Ez da existitzen. Eta neurririk hartuko duzue egoera horren aurrean? Bai, guk uste dugu lehenengo eta behin ez dela egon herrien borondatea errespetatzerik, ez? Busturialdeko Urpartzuergoan 16 udalerrik hartu izan dugu parte, eta horretatik batzuk, hau prozesu bat da, ez da? Integrazioa deitzen diote beraiek, nik absortzioa, nahi gabeko absortzioa edo deitzen diot, baina bozkatu egin bazan udal plenoetan nahi zan sartu edo ez, ez da? Guk gure kasuan ean, eta beste batzuk ere, ez bozkatu genuen, osoko bilkuran. Baina zer gertatzen da? Ez duela esertarako balio. Estatutuen aldaketa bat egin zuten, zenola oso abilak diren arauak ere moldatzen, bai Busturialdean eta bai Bilbo Bizkaian, eta orduan egin zutena izan zen, Busturialdeko gehiengoak, Busturialdeko Partzuergoko udal gehienek bai etzaten zuten, guztiok sartzen ginen, ez bozkatuta ere. Eta hori gertatu da, eta horrez gain, gertatu da baita ere, pasatu zaizkio aktibo eta pasibo guztiak Bilbo Bizkaiari. Horrek zer suposatzen du? Pasatu dizkiogula baita ere gure ondasun guztiak. 169 milioi eurotan baloratutako ondasunak. Baina ez dizkiogu pasatu lagapen baten edo zesio baten, baizik eta titularidade aldaketa baten. Eta hori guretzat onartezina da, eta horregaitik tribunanetara eramango dugu. Uste dugu herriarenak diren ondasunak herriarenak izaten jarraitu behar dutela. Eta demagun Bilbo Bizkaia kudeatu behar dituela orain? Horrela gehiengoak erabaki duelako, nahiz eta horrekin ados ez egon, baina horrela bada be, ondasun horiek dira gureak. Eta guk behar bada laga egingo dizkiogu Bilbo Bizkaiari kudeak eta egiteko. Baina edozein momentutan ez bagaude klub horretan gustora, guk ateratzeko aukera nahi dugu. Eta ateratzeko nahitaezkoa da ondasun horiek gureak izaten jarraitza, baina gainera ez dira bakarrik araztegiak, potabilizadorak, ur hartuneak ere sartu dituzte. Baina nola emango diogu ur hartunen titularidadea Bilbo Bizkaiari? Zertarako? Zein da urrengo pausua? Guk esaten duguna da, tableroan ez daudela argi eman nahi diren pausuak Bilbo Bizkaia Urpartzuergoaren aldetik. Edo hobeto esan da, Eusko Alderdi Jeltzalearen aldetik, ze hori da estrategia guztia diseinatzen ari dena. Eta horrelako kontuetan iruditzen zaigu transparentziaz jokatu behar dela. Eta bakoitzak esan dezala zer nahi duen. Nahi badute uraren gaian, eta ematen du hori dela bidea, kolaborazio publiko-pribatu batera joan, eta ematen du hori nahi dutela, esan dezatela argi. Eta baita horrek ze ondorio dituen herritarrongan, ez bakarrik fakturetan, ze fakturetan noski izango duela ondorio bat, baizik eta lurraldearen kudeaketan. Zergaitik inposatzen zaigun, Ebroko trasbase baten, eta beraz, Espainiako arterietara lotzea, gure sanetan ura dagoenean, eta gure sanak daude hemen. Ondo kudatu behar ditugula, dudabarik, baina daude, Durangaldean, Lehartibai, Busturialdean, Enkarterrin, bakoitza ditu bereak. Probestu ditzagun, kilometro zeroko ura erabili ezagun lehenengo. Nahikoa espada ikusiko dugu zer egin, baina planifikazio bat eskatzen du horrek. Eta ez esatea, ura ekarriko dugu, Gurundik, Arabatik edo Burgostik, aizu, hanbe betirako ez dagongo. Zadorran egon zen jasikate bat 80. urtean, askoz ere horridura gutxiago zeukanean populazio aldetik. Hau da, jokatu dezagun pizkat zentzuz, larrialdi klimatikoa hemen dago, aldaketa asko izango ditugu, segurazki gure bizimoduetan. Planifikatu ditzagun, edo zer nahi, hau da, kaosera bultzatzea da bidea. Zein da bidea? Zein da bidea? Zen gauzak orain arte modu batean funtzionatu izan badut ere, horrek ez du esan nahi etorkizunean horrela funtzionatzen jarraitu ahal izango dutenik, nahiz eta batzuk nahi izan. Eta hori egin behar da, planifikatu eta herrien subirautasunak errespetatuz eta herritarrak beti kontutan hartuz. Hori bakarrik esaten dugu. Aipatu duzu planifikazioa, erronka ugari eta labur esan da bukatzeko edo. Aurrera begira zer espero duzu gertatzea Bizkaiko uraren kudeaketarekin? Guk espero dugura, edo nik neu konkretuki espero dena da, jenteak pixkat informazio gehiago izatea honen inguruan, eta informazioa izan ala bere buruan galderak edo nolabaiteko hausnarketak
plazaratzen hastea, eta horiek konpartitzen beste jente batekin, eta beste kudeaketa eredu baterako planteamentu bat Bilbo Bizkaian baldin badabe ematea, eta azkenean, ura behintzat publiko izaten jarraitzeko berme bat ematea, eta hori kontrol sozialarekin. Ez nabil alderdien kontrolarekin, baizik eta kontrol sozialarekin guztiz garrantzitsua da. Hau, hainbat lekutan eman da, olatu hau, birmunicipalizazioarena, 2015 urtetik ona. Mugimendu izugarriak izan dira, Berlinen, Italian, Johannesburgon, hainbat eta hainbat lurraldetan mundu zabalean. Ze badaude hor buitre ekonomiko batzuk, ura batez ere orain hasi denean kotizatzen burtsan, horren zain, eta urarekin ezin da espekulatu, inor ezin delako atzean itxi, eta bide horretatik asko ikasi beharko genuke guk geube, eta zer espero dugun, hausnarketa hori ematea, Bizkaian, Euskal Herrian, baita ere, zergaitik ez Euskal Herri mailako planifikazio hidriko bat, ez gara hortarako kapazak egin dezagun, eta elkarri lagunduaz, baina publikotik publikora. Pribatuek badauzkate beste zeregin batzuk eta beste esparru batzuk, baina oinarrizko gauzetan eta baliabideetan ez diezaiegun eskua sartzen utzi. Merkatuak ez duelako ondo kudeatzen eta beti lagatzen ditu batzuk atzean. Eta hori onartezina da. Eskerrik asko Iratxe Arriola, EAko alkatea, afera honen berri emateagatik, eta eskerrik asko gurekin izateagatik. Eta jarraian, solasaldiarekin itzuliko gara, gaurkoan Tania Arriaga eta Eneko Ander Romero izango ditugu gurekin. Beti sana xadu, bidaiaz bat
Egunero legez, solasaldiari ekingo diogu horretarako gaurko solaskideak ditugu. Alde batetik Tania Arriaga, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Eta Eneko Ander Romero, eguerdion. Eguerdion, kaixo. Hasteko lan erreforma izpide izango dugu. 4 egun soilik falta dira Espainiako Kongresuak lan erreformaren dekretua baliozkotu edo atzera botako duen egunera arte. ELA, LAB, ESK, Hiru eta Etzalde sindikatuek lan erreformaren aurkako mobilizazioak antolatu zituzten atzo, eta Katalunian eta Galizian ere egin zituzten mobilizazioak. Espainiako parlamentuan ordezkaritza duten alderdi subiranistei erreforma ez babesteko eskatu diete sindikatuek. Eta gainera, bozketaren bezperan, asteazkenean ere kontzentrazioak, protestak egingo dituzte sindikatuek. Entzungo ditugu orain, ELA eta LABen adierazpenak. Estatalizazioari aurre egin behar zaio eta negoziazio kolektiborako marko propioa defendatu behar da. Eskatzen dieguna da Euskal Herriko langileen ahotsa izan daitezela Kongresuan. Lan erreforma honi ezezko argi bat eman behar zaio. Gure ustez, ez dago lan erreforma bat onartzerik, kaleratzen araudia edo estatuko hitzarmenek hemen beren edukiak inposatzeko araudia aldatzerik ez badago. Eta iruditzen zaigu horregatik, ostegunean, ezezko bozka dala bozkarik eraginkorrena, lan erreformani buelta emateko eta benetazko edukiak dituen lan erreforma bat onartzeko. Euskal Gehiengo sindikalak uste du badagoela lan erreforma atzera botatzeko edo aldaketak egiteko aukera. Zuek zer uste duzue? Hasiko zara zu nahi baduzu. Bai, bitu, justu sindikalgintza izan da azken urteetan nire ikerketa lerro nagusia, beraz, horreken nolabait errazten du begirada pizkat luzatzea. Eta komisiones eta UGT-ren jarrera ez da hain zoroa, logika bat dauka. Azkenean sindikalgintza da indar harreman bat. Hau da, sindikatua patronala eta estatuaren arteko indar harremanen joku bat da. Eta komisiones eta UGT-ren indarra oso ahula izan da azken urteetan. Eta orain, hobera egin du, zergatik oso argi gobernuan indar progresistak saltu direlako. Oso argi daukat, bai komisiones bai UGT-rentzat, akordionen edukia bigarren mailakoa dana. Indarra lortu dute eta negoziaziotik kanpo egon dira urte askotan eta orain negoziazioan egotea lortu dute. Eta orain defendatzen dutena ez da berez negoziazio horren edukia edo emaitza da, negoziazio bera. Eta horretarako kriston defentsa egin behar dute negoziazioa eta negoziazioaren emaitzen hau da, erreforma honen defentsa egin behar dute. Hori, haiek daukaten marko edo indar harremana delako. Euskal Herrian indar harremana oso desberdina da, eta ganera ez dago bideratuta negoziaziora, dago bideratuta mobilizaziora, eta nolabait kaletik irabaztera negoziazio horretan lortu ezin dena. Beraz, oso logikoa da. Komisionesek eta UGTek badakite parlamentuan inkluso hobetu aldala erreforma, baina orduan haien eskuetatik joaten da negoziazio botere hori, eta Euskal Herrian badakite gehiengo sindikalak bereziki, askoz emaitza hobeagoa lortu aldutela lortutakoa baino. Eta joku horretan dihardute bai Euskal Gehiengo sindikalak, bai komisiones eta UGTek. Gainera, ezintasun nagusiak sindikatuentzat dira kaleratzeak zailtzea, inor kaleratzekotan 45 eguneko kalte ordaina berreskuratzea, eta Euskal Herri mailako provintzia mailako itunek lehentasuna izatea. Bigarren lan erreformatik bermatu daitekeela iradoki dute dagoeneko. Beraz, EAJaren botoa baiezkoa dela aurreikus daiteke? Tania. Hori da milioiaren erantzuna, ez da, edo porra egiten aldugu. Ez da, nik uste dut hor, neko ongi esan duen moduan, azkenean negoziazio kontua da, ez da. Orduan, hola bote prontoan esan dezakezu, bai, iruditzen zait, baiezkoa emanen dutela, azken buruan EAJ eta COE ez daudelako zorren urruti, ez da, haien interesak antzekoak dira, eta fondoan ziurrenik
EAJari interesatzen alzaio zenbait lan baldintza edo CEO-eren ikuspuntutik hurbilago dagoen interesak izan ditzazke. Baina bestalde, negoziazioa gobernuan gertatzen da. Orduan ikuste dut hor, gobernu mailan ere bai, zenbait tirabira horretan, zuk ematen didazu, nik ematen dizut horretan, EAJak ere bai, berea eskatu nahiko du. Hortaz, nire apostua da abstentzioa EAJarekin. Nik uste dut abstenitu eginen dela. Eta gainera uste dut azken momentura arte negoziazioan egonen dela. Baina hau da nire apostu, esan nahi dut, berdin gerta daiteke kontrakoa. Ez dut uste ezezkoa emanen duenik, nik esanen nuke baiezkoa edo abstentzioaren artean geldituko dela. Pasean egunen Ortuzarrek deklarazio batzuk egin zituen El Correon uste dut izan zela, justo manifestazio egunean atzo bertan, eta hori ikusten zen oso argi EAJarentzat arazoa izan dela negoziaziotik kanpo egotea. Ez da inbeste edukiagatik, EAJaren interesak Taniak esan duen bezala segurenik patronalen interesetik oso hurbil egongo dira eta bakarrik ikusi behar dugu zenolako jarrera izan dituen bai Eusko Jaurlaritzak, bai EAJak Euskal Herrian edo zehazki EAen emondako hainbat grebetan, adibidez residentzietan edo Tubacexen segurenik nagusinak, baina hitza aukitzea eta negoziazioan egotea importantea da agente guztientzat. Kasu honetan EAJ ez da gobernuan, Espainiako gobernuan logikoa danez, eta ez du izan hitzarik. Hori alde batetik eta bestetik ezagutzen du zein dan Euskal Herriko ambientea eta Euskal Herrian mugitzen diren diskurtsoak, eta orduan ezin da asko urrundu horretatik. Ez da kasualidadea oso kritikoa aurkeztea justo sindikatuek manifestazioa egiten dutenean. Horre EAJak oso ondo ibili da. Zer egingo duen, ez dut uste zetzan geldituko denik. Adibidez, RC, EH Bildu batentzat oso erraza da ezetzean geratzea, gehiengo sindikalak Euskal Herrian eta Katalunian intersindikalak eta bar, influentzia asko daukate eta harreman asko daukate edo presio aukera asko daukate alderdietan, eta ezetzan geratzea oso erosoa izan alda jentzat. EAJarentzat ez dakit oso erosoa izango dene ezetzo horretan geratzea. Baina egun Espainiako gobernuak ez ditu bozka nahikorik eta argi utzi du Pedro Sánchezen gobernuak ez duela koma bat ez da aldatuko erreformatik. Zer uste duzu gertatuko dela? Azkenean EH Bilduk, Ezker Republikanak, EAJak eta beste alderdi batzuk euskal sindikatuek ere esan dute aldaketak nahi dituztela eta beharrezkoak direla. Uste duzu Espainiako gobernuak aldaketa batzuk edo egingo dituela? Zuk ze uste duzu, Tania? Nik ez dakit nori Aramburi edo nahi zoroituko ongi nori irakurri nion dekretu bidez aprobatzen aldituztela aprobatzen aldutela erreforma. Ez dute negoziazioa bai, ziur nago Podemosek behintzat bai nahiko lukela adostasunetara iristea, baina iritsiko espalira, okerrez panaiz, dekretu bidez aprobatzen aldute. Eta nire uste apalean hori izanen litzateke ja hauteskundeetarako lehendabiziko urratsa. Hor ikusten dut nik kontua. Ez dakitze puntura arte, ziurrenik PSOE-ri interesatzen zaio hori egitea eta esatea ez honek aurrera eginen du, hartuko dugu Europatik datorren dirua, eta gainera zentzu batean banatzen da, bereizten da Podemosetik eta hasten da bide horretan, ja hauteskundetara begira. Gainera aurreko batean Iglesiasek esan zuen, berak pentsatzen zuela aurreratuko zituztela hauteskundeak, baina ez dut uste Podemosi hori interesatzen zaionik, gelditzen delako pixkatxo bat hankamotz, ezta ematen du ez duela hitza bete eta gelditzen da bi uren artean, ez da gongi ez PSOE-rekin, ez da beste alderdiekin ere. Orduan, nik uste hori gerta daitekela, esan nuke, ikusten dut hori gerta daitekela. Baina, gero ikusi behar baita ere, PSOE ez da horre agente bakarra, orduan ikusi beharko dugu besteek ere zer nahi duten, nola negoziatzen duten, zer ematen duten trukean, ez dakit. Momentu polita. Esan bezala, nik ez dut uste erreformaren edukia importantena denik.
importanteena izan da prozesua eta dialogaren estruktura bera, baina eske hori gertatzen da hemen, baina ere gertatu da Alemanian, gertatu da Italian, sindikatu nagusiek eta sindikatu orokorrean sozialdemokratek saiatu dira negoziazioaren estruktura mantentzen edukia gutxira edo ahul beharren. Eta uste dut hemen berdina gertatu aldala. Ez bada ataratzen reforma hau, sindikatuak pozik egongo dira hainbaten, Komisiones eta UGT kasu honetan, negoziazioa lortu dutelako, PSOE eta Podemos egongo dira nahiko pozik lortu dutelako parlamentoa eramatea eta ez da izan nahien errua hau atzera jotzea, orokorrean, nik uste dut, erreformagatik kaltetuak izan direnak salbu, alderdi politiko nagusiak eta agente politiko nagusiak pozik egongo dira, baina esketaniak egon du beste gako oso importante baten, eta da hauteskundena. Claro, begiratu zer gertatu zen atzo Portugalen. Ez ziren aurrekontuak atara, alderdi sozialistak deitu zituen hauteskundeak, eta bere eskerrean zegoen guztia jan egin du. Zer gertatu da hemen eta ganera zoe zegoen oso pozik erreforma honekin, ze protagonismo guztia Yolanda Díazek eraman du. Hau ez bada ataratzen, izango da adibide bat behitu behar dugu eskerreko gehiengo zabalago bat eta gainera Podemosek ezin du hau kudeatu etorri gugana pesorentzat. Hau da, gaztenaz ezaten da ventana de oportunidad delako, erraldoi bat. Kaltetuak, beti ere, langileak eta joku politiko hauengatik kanpo daudenak. Bueno, lau egun bakarrik gelditzen dira, ikusiko dugu zer gertatuko den, eta gaia ezalatuko dugu, gazteen osasun mentalari erreparatzeko. 2 urte dira pandemia zenetik dudarik gabe, eta horrek astindua ekarri dugu emozionalki eta psikologikoki. Neurriak gora bera ez jakintasuna eta da nagusi, eta hainbat esparrutan. Gainera, gurekin izan dugu Idoia Madarieta psikologoa. Batez be, nerabezaru garaize da, euren identidadi eta euren personalidadie hobeto garatzeko sasoi oso importanti, ezta? Eta horreaz lotute be bai, gaztiek pentso bida euren etorkizunien. Baina zer da pasau dana? Derrepentimenek pandemizionek ekarri dau etendura bat, moztuen jau, euren prozesu psikologikoe be bai, ezta? Eta orduan, gukamen konsultan ikusten dugu gaztiek bizi zendaben antsiedadie, depresio puntu bat, ziurgabetasune, ez dauke errez, baina, murrizketa sozialak batez be, eta etorkizunari buruzko ez jakintasun guzti horrek eduki dau eragin nabarmena. Entzun dugu, egoera larria da, esan dezakegu beste pandemia bati buruz ari garela? Bueno, nik uste dut beste pandemiarekin gertatzen den moduan, ez da, COVID-aren pandemiarekin gertatzen den moduan, hau dela atzetik eta azpitik datorkigun zeozer, zera gure gizartean oso errotua edo daramagun bizimoduaren gatik pairatu behar dugun ondorioa, bai gazte, bai aur, baita jende zaharragoa, eta uste dute, ez dut uste berria denik, baizik eta pandemiak azalarazi duela hor dagoen arazoa. Eta zein da besteak beste arazo hori, batetik nik ikusten dut oso gure gizartea, eta ez diot gaizki dagoenik, niri parranda asko gustatzen zait, eta tabernak asko gustatzen zaizkit, baina oso bideratua dago gurea esaten dut Euskal Herrikoa, oso bideratua dago parrandara, elkartzen gara tabernetan, jaiak ospatzen ditugu, hau ezpada bestea da, herri urrats, eta bestela manifat eta horre elkartzen gara eta poteoa egiten dugu, eta hori izan da gure sozializazio naturala, behintzat azken ez dakit 40 urtetan. Eta gainera horrek ikaragarrizko indarra hartu du. Eta uste dut orain beste modu honetan pixkat biluzik gelditu garela.
ezin garelako askotan elkartzen ginen tokitan, ezin ditugu jarraitu gizarte ja antolatuak genituen erritual horiek, esate baterako San Ferminak edo aste nagusia edo honelako erritualak nun elkartzen garen, elkarrezagutzen dugun, enroiatzen garen edo nahi duzuena, ez da, zuek gazteak. Baina, klaro, hori dana, halako batean erori zaigu, eta gelditu gara pixkat gure beste gizarte batzutan antzekoa izanen da, baina gurean gelditu gara pixkat erreka hori gabe. Eta, bueno, nik uste, horrengatik ere, malguak izan behar dugula, gazteekin gehien bat, zuek orain asmatu behar dituzuelakoz, elkartzeko, elkarrezagutzeko, eta biltzeko eta ongi pasatzeko beste modu batzuk, gureak ez direnak. Bai, ohiturak aldatu dira, ez da? Bai, guztiz. Mark Fisherrek esaten zuen neoliberalismoarekin, ez da, hau da, 2000 urteen hasieratik gure perspektiba vitalak guztiz aldatu direla. Lehen, bizitza on edo txar bat izan zenuen, baina, bueno, perspektiba vital nolabait zenuen, ez da, etorkizunera begiratu zenuen. Momentu honetan, nik 28 urte ditut, eta ni baino gazteagoak diren pertsonekin lan egiten dut, eta perspektiba vitalik, amendik 10 urtetara, ez dago, amendik 20 urtetara, ez dago. Hau da, apurtu zaigu gure ibilbide biografiko naturalak, apurtu ziren, eta ez ditugu ordezkatu. Orain dekuguna da, ikusiko dugu, nora bizirauten dugun, eta, bueno, aurrera egiten dugu. Eta hau bereziki sangrante izan zen, edo larria izan zen, 2008ko krisaren ostean. Claro, baina Taniak esan duela, bueno, egoera horretan, ja txarto eta perspektiba barik, prekaritatea ez da bakarrik lan kontu bat, prekaritatea ere da perspektiba falta hori. Eta ezbideak askotan ziren, hori sozializazio hori azkenean da zaintza sare baten eraikuntza. Eta orain COVID-agatik hori ere galdu egin dugu. Ez dago zaintza sare bat garatzeko aukerarik. Eta gainera, saiatzen garenean, pandemia baten errua jasotzen dugu. Ezke gazteek zer egiten duten kontagiatzen ari dira eta haien aitona amonak hiltzen ari dira haien jarrerekin. Hau da, arazo potolo bat zegoen, eta areagoetu egin da. Nik ez dakit zenbat ezagun ditudan nire inguruan, medikatuak, depresioekin, antzietatearekin, eta mai gainean daudez buruaz beste zenbat jende egiten duen buruaz beste zenbat gazte hiltzen diren osasun mental arazoengatik, eta hori super larria da. Bi krisi jaso ditugu gure 28 urte hauetan, 30 urte dekogunok, 17 urte daukatenek, eta ez dira baliabideak jartzen horri kasu egiteko. Danok dakigu zein den egoera, gutxi gora beraz, danok ezagutzen dugu orokorrean jende gaztea, eta ez dira baliabideak jartzen horri aurre egiteko. Bai, gauzatxo bat bakarrik. Nik uste dut egoera, esan dut, etorkizunik ez izatearena, nik aurten 50 urte beteko ditut, eta gezurra badirudi ere. Baina nik uste hori datorrela, behintzat nik sentsazio hori izan nuen, 88tik Aznarrek lan erreforma egin zunetik, eta lako batean prekarietatea leku guzitara zabaldu zen. Esan dut, nik orduan harrapatu nindun lanean, nire lehendabiziko lana, fakultatetik atera eta lehendabiziko lanean, eta garai hartan nire lehendabiziko lanean izan dituen lanbaldintzak, lehendabiziko 2 urtetan, ez ditut lortu duela 3 urtera arte. Esan nahi dut, baina guk hori sufritzen genuen, baina parranda genuen. Esan nahi dut, kaleak genituen, eta ez gintun inork ere gelditzen. Kaleak, nola zen, jaia eta borroka, esan nahi dut, genuen hori, baina zuek gelditu zarete biluzik. Bai. Eta bi esaldietan labur bukatzeko ordu daukagulako, aurreiritxiekin apurtu dela uste duzue? Aurreiritxe, ez, nik uste dut, hain larria eta hain urgentea dela egoera, berbalizatu egin dela. Gazteon artean jo egiten genuen, eta gaur egun sare sozialak ganera askotan markatzen dira arazo bat bezala, baina jende askorentzat da sare hori osatzeko beste modu bat,
Eta orduan ez daukagu lotza honen inguruan hitz egiteko, ze hau da gure ingurunea. Ez da estigma txiki bat, ez, hau da gure normaltasun larri eta tristea. Bai, animo, eta nik uste hori, nik mezua zabalduko banu izan litzateke malgutasunarena, esan nahi dut. Asmatzen ari zarete bide berriak, botelloia kalean edan behar bada, edo nahi duzuena, aizu, malgutasun pixkatxo bat, ze ez dago beste modurik, eta zuek ere bai ongi pasatu behar duzu, edo mendira joan, esan nahi dut, ez botelloia soilik. Eta baliabideak arazoak daude. Hori da, hori da. Bueno, hementxe utziko dugu gaurko solasaldia, eskerrik asko gurekin izateagatik, gainera Tania azken eguna da, orduan. Bai, egia da. Mila esker zurekin egoteagatik, eta eskerrik asko Eneko, urrengora ikusiko gara. Ja, erraian, eguneko albiste nagusia Carolina Suárez lankidearen eskutik, ondo izan.